Durangoko museoan alkartzeko deia luzatu deutzuegu, aurtengo sormen beka da deialdiaren helburua museo honetarako esku hartzea artistiko bat sortzea izan dalako. Eta proiektu irabazlea badaukagu, eta lan irabazlea ezagutzeko gagoz gaur hemen. Nereak eta Mireiak emongo deutzie, ekitaldian parte hartuko dute. Nerea Mujika, Gerediaga Elkarteko presidenteak, Mireia Elkoro Iribe, Durangoko udaleko ordezkariak, alkateak, eta Marina Suárez Ortiz de Zárate, epaimaiko ordezkariak. Eta gero, artista irabazleak be parte hartuko dau ekitaldian. Baina, pizkat itxaron egin beharko dozue, ondino. Laster ezagutuko dozue nordan irabazlea eta bere lan irabazlea zein dan. Lehenengo eta behin, Nerea Mujikari emongo dutzet hitza, Nerea gure dozunean. Ilusio berezia egiten dit, eta ez dut eskutauko, Ilusio berezia egiten dit beti sormen bekaren irabazlea ezautzera emateko agerraldi honek. Orain dela 7 urte, erabaki genuen Gerediagan sortzaile berrien bidelagun izan behar ginela. Gazte, jende asko nabaritzen genuen, arlo ezberdinetan, sortzeko gogoarekin, euskaraz eta euskaratik gainera baita. Eta horren erakusleio baino gehiago izan nahi genuen. Eta bidelagun izateko asmo horretan guk ere bidelagun aparta aurkitu genuen. Durangoko udala. Esan egin behar dut, sormen bekaren deialdiaren zati handia euren eskutik dator. Eskerrik asko, udala. 7 urteko bidea egin dugu. Nolakoa zan? Nolakoa da, gaur ikusiko dozue, nolakoa zan 7 urte honetan. Bat, euskaraz rol jokoetan murgildu ginen lehenengo atopiakoei esker. 2, kainakaik regetoi doinuak euskaratik ezautzeko aukera eman zigun. Bainolet ikusentzunezkoarekin herri oso bat kultur proiektu baten nola inplikatzen den ikasi genuen. Ibai Aizpuruak barraka bideojokoarekin jolas egiteko gonbitea luzatu zigun. Jonan Derrurrestik adi jarri gintuen eukaliptus antzerki lanarekin. Eta ostiralean, Marramiau sorkuntza taldekoen argizagi zubiak adizkidetasunerantz umeentzako telesaiarekin hainbat umetxo disfrutatzen ikusi genituen. Ikusi genduzen umiak eta hau nik uste dut, neurri on badala esateko, umiak gehienak ordubete eta piku eta gehienak, disfrutatzen eta gehienak txikitsuak izan ezik, jakina. Baina, nire balorazioa goi-mailan. Ez da pozik egotekoa? Bai. Gaur ezautuko dugun proiektu irabazlearekin ere ez dut zalantzarik, asmatuko dugu. Epaimai talde zoragarria izan dugu erabaki hartzeko, eta eskertu eta zoriondu nahi ditut. Bai, eta zelan ez, eta zelako profesional, bikainak. Beraien eskutik jakingo dugu laster nor den irabazlea. Besterik ez. Nerearen berbak entzun da, berak esan dauan modura, sormen bekat da, ez litzake posible izango Durangoko udalaren laguntza barik, Gerediaga Elkarteak hasieratik udalaren babesa eduki dau, eta gainera eskuzabaltasuna bebai. Ze Gerediaga Elkarteko hoi askatasun guztia eman deuzkue urtero sormen bekaren deialdiaren gainekoak guk kudeatzeko. Eskerrak beraz Durangoko udalari eta hitza orain Mireia Elkoro Iribe alkateak hartuko da. Egunon eta ondo etorri guztioi. Durangoko azokaren azken eguna daukagu gaurkoa. Eta udalak eta Gerediaga Elkarteak
Alkarlanean garatzen dugun sormen bekaren 7. edizioaren proiektu irabazlea be minutu gutxira ezagutiko dugu. Aurreratuko dut, ez dut izenik esango, baina aurreratuko dut, lan irabazlea hemengo ingurukoa dela, Durangaldekoa dela. Eta horrek, bertako sormenaren kalidadea be erakusten dau, eta esan beharra dekot, gainera horrek ilusio berezia egiten deuskula. Gaurkoan barriz be, euskerazko sorkuntza eta gure sortzaile gazteen lana aitortzen eta bultzatzen jarraitzeko gure konpromisoa berresten dugu. Sormen beka Durangoko azokaren baitan dagoen funtsesko ekimena da, eta bere helburua argia da, euskerazko sormena sustetea eta sortzaile barriei euren proiektua garatzeko beharrezko baliabideak eskaintzea. Aurreko edizioetan maila handiko proiektuen lekuko izan gara, nereak aipatu dauz eta enaz errepikatuko, baina egia da maila oso altua ikusi dugula eta aurten adibidez bakainakaik bere estan propioa eduki dau, eta baita aurreko urtean irabazle izan zen argizagik be arrakasta handia eduki dau. Beraz, guztiei bebai zorionak. Baina orain 2024ko edizio honetan zentratzea tokatzen jaku. Eta egia esan, aurtengo sormen bekan jasotako proposamenek argi erakusten dabe, beste behin be, gure sortzaile gazteen talentua eta aniztasuna. Aurtengo irabazlearen izena ezagutu baino lehen, Durangoko udalaren eta Durangoko herri osoaren izenean eskerrak eman gura deutzuet parte hartzaile guztiei, epaimahaikideei ere, eta nola ez Gerediaga elkarteari lan handia eta dedikazio itzela egin dozuelako barriro be. Durangoko udalak argi dauka, euskerazko sorkuntza eta kultura sustetea funtseskoa dela. Horregatik gure apustua ez da azokako egunetara mugatzen. Durangoko azokako magia urte osora zabaltzea gura dugu, eta horretan lan egiten ari gara. Horren erakusgarri da, beste hainbaten artean, Pinondoetxean kulturretxearen proiektua edo Plateruena musikaterpearen proiektua. 2025 urtean, urte bukaeran, Plateruena espazio barritua izatea aurre ikusten dugu. Sormenaren eta musika profesionalizazioaren erdiune bihurtzeko helburuagaz. Espazio honek kulturaren eta sormenaren aldeko gure konpromisoa indartu egingo dau. Eta belaunaldi barrientzako topagune garrantzitsua bihurtzea espero dugu. Nork daki agian sormen beka daren irabazleek ere bertan izango dute euren etxea. Eskerrik asko guztioi ekitaldi honetara etortzeagatik eta euskerazko sorkuntzaren alde egiten dozuen ekarpenagatik. Zorionak irabazleari eta jarri daigun euskal kultura eta hizkuntza lau haizetara zabaltzen. Eskerrik asko. Nereak eta Mireiak emango diote saria irabazleari, 15.000 euro izango dira, eta urtebete izango du irabazleak bere proiektua landu eta prestatzeko. Eta gero datorren urtean, hementxe, Durangoko Arte eta Historia Museoan ikusiko dugu bere sormen lana. Heldu da, ordua, ezagutu dezagun aurtengo lan irabazlea zein dan eta sortzailea bera, Nerea eta Mireia jesarre egin zarie, baina altzau, zeuek emongo dutzazue sari simbolikoa. Eta Marina Suárez Ortiz dezadate, bera be sortzailea eta tripak kolektiboko kideari utziko deutzat lekua, ze epaimaiaren bozeroa lelanak berak egingo dauz. Epaimaiako seikideok, Garazi Arrizabalaga, Ismael Manterola, Izma Txikote, Maite Mugerza, Oskia Ugarte eta Nineok Marina Suárezek, Irati Baeza Agirreren Arien Isla proiektua aukeratu dugu irizpide hauetan oinarrituz. Lehenengoa proiektuaren argitasunagatik, proiektua deialdira ondo egokitzen delako bai euskara jendea gaira zein Durangoko museoko espaziora, eta azkenik artista hasiberria delako eta horrela beka honek bere lehenengo erakusketa egiteko aukera emango diolako. Zorionak. Eta hau da... Irati izatoz. Bai.
Lehenengo eta behin eskerrik asko epaimaiari, Gerediaga elkarteari eta udalari, beka hau posible itearren eta aukera hau emotearren. Eta eskerrak bai gaur hona urratu zarien eta egunerokotasunien nire albuen zauzien pertsona dan hori. Azkenien lan honetan eurekin konpartitutako hausnarketa asko dauzelako. Euskara jendea gaitzat hartuta eskuartze artistiko bat egitea zan aurtengo bekako zeregina, eta tartean lan piktoriko bat aurkezteko aukera zegoen, eta bain justu margogintza izen da beti ume-umetatik landu dodan edo guztoko aukindu dodan disiplina, eta hori kontutan hartuta euskara jendean aritik tiraka eta margogintza lotuta proiektu bat aurkeztera animatu nintzen. Nundik dator hau ez, euskarari buruz hainbat hausnarketa konpartitu duaz azken aldian nire ingurukoekin, eta hortik galderak edo sortu zitzaizkidan, eta igual galdera horretatik eraiki dut proiektua. Nor da euskara jendea, zer dakarra euskara jendea izateak, baldugu euskara jendea izatean kontzientziarik, euskaraz bizi edo euskarara heltzeko denok baliabide berdinak alditugu, zein egoeratan sentitu dugu hizkuntza estresa, pixkat galdera horietatik eraiki edo landu dut proiektua. Asmoa ez da galderak erantzutea, ez da erantzun bakar bat egongo, baina nik hausnarketarako erabiliko ditut eta nahiko nuke nire lanak hausnarketa horiek egitera bultzatzea beste pertsona batzuk. Azken finean ez, izpilu baten aurrean jarri publikoa edo eta pixkat hausnarketa horiek konpartidu. Esan bezala, teknika nagusia pintura edo margogintza izango da, ni hor nago eroso, eta arien isla da proiektuan izena, eta ariak be izango dira proiektu honen parte. Nire ideia 10-12 bat lantzea da edo egitea da, eta horrez gain bebai publikoan partaidetza publikoan edo jendean partaidetza be landu nahi dut lan honetan. Bai lana sortzeko momentuan eta gero baita, esan duten moduan ez, hausnarketa horrek bultzatzeko momentuan. Eta momentu honetan hor nabil, lana planifikatzen, lehenengo zirriborroekin hasita eta pixkat hor burua jarrita. Eta eskerrik asko danoi.